Miren Josune Bikuña oinatiarrak hirutan banatzen dau bere kirol denboraldixa. Lehenengo zatixan duatroiak, ostian klasika zikloturistak eta bukatzeko maratoia. Ekainean quebrantahuesos proba eta Lagos de Covadongako klasikak egin ditu. Miren Josune Bikuña, atzaldeon. Atzaldeon, Eskerrik Mireia. asko, gonbidapena onartziarren. Zorregatik. Paso diegun batzuk, quebrantahuesotetik bueltan, bero, aurten. Bero eta aizia. Bero bai, iaz nik pentsaien dut bero berdina inebela, baina aurten nukidu aize gehiago. Aize bero oso berua eta gaina frentetik joten eben. Eta ordan horiek niretzako izan da iaz baino asko sokerrau. Eta zauz urte dana planifikazio bat itxen, antolaketa bat itxen, eta gero guraldixak baldintzatu lehik, ez da? Baldintza, zu zela zauzen eta danak. Adibidez gau hortan, aurreko gaua oso beru izan zen, ni adibidez beste batzu hori ez dakit, baina ni adibidez oso lo gutxi ineben eta oso gaizki gaina, eta hori zure gorpultza baldintzen den dau. Ordan, bueno, azkenean egun bada ez gara hontaz dedikatzen, eta ondo urtetzen bada bai, eta bestela, baina bai. Baina zer dako prueba honek? Zezube, prueba hontara jakin badakit oso beranduen gantxo zintzela. Ni izango dia, igual, bost urte jarraixen inotela, bai, eta nila 53 urte dakot. Berandu, baina igual da zure limitia bilatzia. Azkenean 200 kilometro dia oso, azkenean gogorra da, oso entreno bizu asko, zati denbora asko da. Igual, ez dako hainbeste desnibel, bai dako, baina gehien bada zure limitia bilatzia. Eta, Beste erronka bat. Beste erronka bat, hori da. Noraino aiatzen zara, ez? Ulertzen dut erronka salia zarela. Bai, baina nire gauzakin, ni badaki gauza batzuk ezin jotalain, adibidez, ni hasi nintzen igeri puntu horrekin baita, freatorietan, eta azkenen jarrein eben, ze ikusten eben ezala niretzako. Norberak ikusi bedau, berarentzako zer dan ona ala ez. Ni adibidez bizikletan oso gustora nabil. Eta ez importa 200 kilometro itea. Ontsen 3 aste barru 180ko proba dakot. Oso gustora nabil. Oin, igarrien ez ipini kilometro bat itxasuan zatik ez dut tingo. Quebrantan aurretik, Lagos de Covadongako klasikia, bestiak beste, hori begogorra da. Oso gogorra. Eta hor hotz. Hotz, eurixa, behelainua, esan ezer ikusten, 2 metrotara esan ezer ikusten, oso gaizki pasau geben Lagos igotzen. Netzako igual bentaja bat izan zen, ze ezeben ikusten aurren zer dakotzun. Ordan, zuk aldapa ondixe ikusten duzunean, ez dakitzu buruari beha, psikologikamente esaten zu, ostras, hori igobiotoin. Esan ezer ikusten. Ordan, gauzi izan zen, joan, eta azkene goraino igo ginen. Oso gogorra da, Da oso gogorra. Baina ni pilo bat guztia inxat, pilo bat. Eta aurriko gunean danok esaten geben. Eurixa baldin bada ez gari goko, keba, danok, danok gora. Ez que Lagos de Covadonga igo dozula goraino esatia eta lortzia haundixa da. Haundixa da, eta gainen norberan satisfazioa be oso haundixa da. Hori, zuk gore jatzen zaienean, ni bentza beti nahor guria. Azkenean igoeria oso gorra da. Eta esportzu hori gora jatzen zaienean, zaten zu, ostras, ez? Lortu dotona jatzea berriz, nik esaten dut, nik dakoten edadiekin bebai, ez dauzela asko be, ez da hor, bai dauz, neska badauz. Baina, edade batekua beha gutxiu. Adinean aurrera inalaz bat, miren Josune, zure planteamendua edo entrenatzeko modu galtatzen dira, badakit, oker espaldin manau, hilo badakotzu horratzian. Bai, ne entrenatzailean nahi jobia da, bai. Aldatu da, urtiak betetziakin batera? Bai, zatik, hartzen duzu probak pixkat luzera. Nahi dut esan, nik igual ordu bateko proba batzuk jaztitutan ondo iken. Ez dakote sprint hori, ez dakote zuk astetasunean dakotzun sprint hori, indar hori nik ez daukot. Esplosibidade hori. Nik ez daukot, nik hori galduta daukot. Horren bilatu biot, duatroiak luziak, 4 ordukoak, maratoiak, bizikletan be, 100-tik gora diazen probak, pixkatia resistentzia gehiago dakoinak, ez? Ez nidaiz oso diesel, eta niri hori karreatan asko ikusten dut.
azten gara zehozetan, eta nire aurretik dano juten dira. Baina pikinka, harrapo egin ditut atzetik. Zer nire resistentzia daukat, luzerako. Orduan, entrenamentua bedia gehien bat pixkat hori, ez? Pixkat luzerako karreratako, eta hola, ja, esplosibidade hori kenduta. A ber, realidadia hori da, eta dadiak ez dago barkatzen. Eta ez bakarrik hori, errekuperazio bai, zuk karrera bat egin duzunean, haren ondorioak ez dira berdinako gehi urtekin edo nere urtekin. Keixo kostakien da rekuperatzen, hemen min, aukar gautau, bestia, eta bueno, azkenean hori be, onertu inbida. Eta nik igual karrera gutxi bilen dotoin, ze rekuperazioa be, zailagoa dialako. Ulertzen dut, gainera, triatloiak, ulertzen dut, esan duzu triatloiak ez dituzula egiten, igerik eta ez talako zuria. Ni izan dut, 3 urtetan injo triatloia, Baina erabaki duzu. Baina ja erabakin eben jalagatzia. Duatloiak bai. Bai, duatloiak bai, nik urtia banatzen dut 3 zatian. Lehenengo urte partian da duatloiak, ari bukatzen dianean aztenez bizikleta prestatzen, eta bukatzen dutenean aztenez maratoia prestatzen. Ja, noia 3 bat urte hola antolatzen urtia. Osea, 3 zatian banatzen dut. Venga, ánimo. Gustora sentitzen zara, kirola egiten, ze ulertzen dut gainera, honek ez dakola trukorik, da lana eta lana. Bai, un sakrifizio, bai. Lana hundixa. Lana hundixa eta ordu asko sartu behar dituzu hor, baina nik kirola nire bizitzan asko lagundu doz. Eta azkenengo urteetan asko lagundu doz nire bizitza aurrera eramaten. Ni betik esaten eta ni lagunei bezaten diete, niretzako kirola izan da, nire psikologo izan dela. Eta, bueno, kirolak niri muten doztena, ez dakit, puntu hori, batzutan esaten dut, sakrifizio puntu hori igual izango litzatek, ez dakit, baina izan da niretzako onena bizitza aurrera eramateko. Iesbide bat da, bai, izan da. Izan da, total, nik galdetu notzan pertsona bati, eta nik esan zen, hau, ona da nik iesbide bezala hartzeia, eta esan zen, eta zetik ez. Eta, bueno, baloxe hartzen dut. Norberari ondo itxe maldin baxau, azkenien, ez? Danok ez ditugu neurriz eta arauak eta jarraitu behar, baina... Bai, baina llegatzen bada momentu bat, lesio bat, ozeo zer, ez baldin badaukat iesbide hori, hori da problemia, zauztan. Bale, zu kirola erabili, iesbide bezala, baina ez dakutzu nian. Eta, bueno, tortzen bada, torriko da, eta... Ze lesinua momentuz ebitau dituzu, ez? Hori da, bai, nik oso suerte hona dakot, ez dakit zeratik, baina, bueno, voy a tocar madera, baina egisa da, nik lesinuak eta oso gutxi eukitzen dutela, asko nik eukitzen. Bueno, zure beste iesbide bat, hau errubera gainean da, baina ja hemen ez da pedalak egun beharrik, honen motorra dako, ze motor salia be, basara. Bai, baina oin de pakete, nire bikoteak motorra dauka, ondala ja urte asko, eta motorrean ibiltzen gara, bai, oporretan, eta juten gara, eta ondo gustora. Osa, abiaduria be gustoko dozu. Bai, hasieran beldurra muten doztan. Bai, Bai, berakin hasi nintzanean orduntxo hasi programen motorra, eta gero nik motor bat erosin eben nik, eta apurtu zanean aldatu neben motorra bizikletak egin. Eta, bueno, oin joten naiz atzian berakin, eta oin oso gustora. Batzutan esaten dut, isa, lokartuta dana batzutan intien nizela, oso tranquil joten naiz eta oso gustoko, bai. Lehen aipatu dezazun lana eta disiplina horren barruan, bikotekide badakotzu, petzaien dut, zuen arteko tratua oso tratua, baina gehiago da. Bai, baina, bueno, bai da trato bat, azkenean bera badaki niz kirol egiten duten, nik zemat entrenatzen duten, eta berak hasieratik onartu dau hori, eta ez onartu, gustora, berak ez dozta ezer esaten, nik libertade dana dakoten nahi duten nahiko, berape bai, eta orduan ondo konpontzen gara, bai. Eta gainera batzutan badakit, bakoitza berde distantzia egiten dagoela, klasika berdina, eta bakoitza beria, ez da? Batzutan adibidez, lehen aipatuzuna Lagosen egon ginean,
Eta, bueno, berak beste distantzia bat egin zeben, nik beste bat, eta, bueno, bakoitza bere ritmoa hartzen dago, eta jazta. Ezke, berak ez dauna, nik berakin jutia bere ritmora, eta berak ezin jau nirekin etorri. Ordan, bueno, hori trato hori hola xea, zuketan zuna trato bada. Bai, eta, bueno, bixontzako onura baldin badabe, elegante. Gero bukatzen du, eta jazta, kitxo dutxau, eta bixo jalkartu, eta jazta, bai. Horrek laguntzen dago, ez da? Asko. Ezinbestekoa da gaina nik uste dute? Asko. Baldin makotzu bat emate onduan betik, eske, esaten buzu, eske, betik kirola betik entrenatzen, eta ez dakutzu denporari niretzako zerbait, eta hori txarra da, azkenean ez, baina hori ez da nire kasua, eta hortaz. Gainera, norbera mentalki, estable egoteko, inguruko dana ondo egotia, ze epoka txarra be pasau dituzu. Bai, bazkenian etxean behar arazo bat euki geben, eta gixotasun bat oso soluzia, oso txarra, aurrera eraman geben, lehen zan dugu kirola niretzako izan zen oso garantzitsu hori aurrera eramateko, ni behin gurasua, bere edadia daukate gurasuak, eta beste responsabilidad batzuk ez dakotu meri, baina dakotu gurasuak. Eta bazkenean ni buruan bebadakit responsabilidad horri dakotela, baina, Segitxo hori izaten. Bai. Eta adi ikusiko zaitute aldapa horreik igoten. Miren Josun, eskerrik asko, zorionak. Eskerrik asko zuri, bai.